Ba, bai, eta hoxera problemi, betikuaz bazela, zegu pentsaten gendune ongo ginenela, ja etxea buelta juteko egunai behire gauzak lotute ongo zinela, baina gauza bardineko solte segitzen dabe. Eta solte segitzen dabeela dinotenin dinot, mendixak ondioan solte segitzen dau, eta diruk ondioan solte segitzen dabe. Ez daki hau zeinek pagora ben gure etxin konponketi, badinue martzen amatxuren gururako ero asko etxitan sartuko gatzela, baina aportutako etxi konpontzen ez dabezen artin, eta zeinek pagakora ben enteraten ez gazen artin ez dugu ikusten aportutakoak nox bueltan jungo gazen. Eta mendixe solterala esaten dugu ze ondiokan obri ez da maitxu, emergentzisi amaitzen da benin ondiokan urgentzisako obri pendientek elakora be, eta horrek esan nahi dau, aurtengo gabonak arte ziurtatzen dabela mendixea dan maure ongorala, baina behitxik urgentzisako obretan ondo eusten ez dutzen bitxartien, ba ez dabela etorkizuneako seguridadek emoten, eta horretako 8 milioi faltari zela ondio ganek erantzia zinoin. Eta onarteko diru arazukin obrik aurrein barau be, urgentzisak asun hori ez da gertako, ze urgentzisi pagateko aurretik eukiberde diru. Orduan, ez barabe horrek 8 milioik lortzen, eta ez barabe atzeko hormi ondo eusten, martzun amatxueretan igual, batzuk etxeak ongori, baina igual datorra urtein barrero urtein biko geunke, eta eskazku behitxan zen gauzako lanik eginik esanik. Eta pentsaten dugu, bara la ordu erakundin artin diruok zeinek eta zen lanpako txu esan ikusi, eta seguridade baten eta behin betiko etxita guntateko. Konture luzarun gauzak lotu baita zela, hoxe ez lotzi eta gauzak haidin eotire ondiokan ikusten duguena. Bai, desagradabli bat ez be, entrada batea hasieratik sartu birri xandizela asentzorin eskiariera bat apurtuten aukelako. Ba, ekixen asentzori kaltetut eukenela, neurri baten, baina gaur ezin xandiz sartu. Asentzorizti etorten dizen bako txine tekniku, berton egon arren teknikuk esatzelako fosun urera aukela, eta ez eleikela asentzora martxan ipeni. Orduan, ba, bueno, beti sorpresa desagradablen bat, eta beti, ba, bueltan juten gazeneako zertopa geinken, ba, aurrerapen bat esan daigun. Bai, 8 familixariz gaur sartu ezin izan dizenak, horretatik 8 familixetatik euran etxitan kaltetutak utaz lau, eta etxitan kaltik eukitxiaz gain, atari izan be kaltit eukez eta orduan ezin izan dizartu. Bai, ganbara eta gauzan bile jonga zenin, pasillu duen ikusiro gurin bentzat, barala goizan ure sartut ero, zulon bat ero, eta bai izazku teknikarixak, teiatun barazela impacto txikisak, baina ez dakia eus emateko urtazen, emergentzisan egon da ez gaz teiature urten. Ur asko eta harina jara, eta arduan txartuen je eta kaltik sortutxuz.